Zer da M4? Musike barri, musikene, maiatzean, matinalak egiteko zikloa. Horregatik lau M horien uztardura dator, eta getxotarrek hartara jakingo dute maiatzeko larun bat goizetan, matinaletan, izango dutela maiatzean zehar musikeneko ikasleen aleginik ederrenaz gozatzeko musike barriko aretoetan. Beraz, lau M horien batura da zikloaren izena. Eta laua ere, lau kontzertu izango direlako, hortaz zentzu bikoitza dukazu horretan. Maiatza aukeraren motiboa ez da ausazkoa, izan ere, maiatza izaten delako ikasketa edo ikasturteari begira, unerik onena urtean zehar egindako aleginen fruituak jasotzeko.